Amaika kutixi filosofiko, liburua dakat eskuartean, amaika testu, amaika ilustrazio eta amaika, oso liburu berezia da honakoa, amaika idazleek, amaika ilustratzaileek elkarrekin egindako liburua da, filosofiaren inguruan, horregatik dio amaika galdera, izan ere, agian polita da pentsatzea, arteak, izan literaturak, izan arte plastikoak, irudigintzak, ez dituztela erantzunak ematen, galderak planteatzen dituztela baizik, ez? Eta liburu honek horixe egiten du. Amaika idazleri eta amaika ilustratzaileri eskaini zaie amaika gairen inguruan elkarrekin lan bana egitea, bikoteka, eta horiekin batera liburuak proposatzen ditu galderak. Nik gaurkoan, irakorriko dizuedana, Miren Agur Meabe Plazak idatzitako testu batzuk dira. Berak Eider Eibar Zugazabeitiara ilustratzailearekin batera egin zuen lan, eta biei planteatu zitzaiena da emozioen inguruan zeozer egitea. Eta Eider Eibarrek ilustrazio bat egin zuen, ilustrazioak gero banak atoz, galderez lagunduta, eta onatx, adibidez, Miren Agurrek idatzetako testuetako bat. Pianoa. Piano baten antzekoa naiz. Tekla zuriak nire nortasuna dira. Tekla beltzak nire emozioak. Beti bi edo hiruko taldeetan. Bemolak eta sostenituak. Eta zer esan pedalei buruz. Nire oroitzapenak ote. Teklak zapaldu gabe ere, oihartzuna gehitzen dute. Oihartzuna. Segurazki, galderak planteatzen baituzte artelanek, norberarengan, pertsona bakoitzarengan oihartzun ezberdin bat sortuko dute. Eta oihartzun bat izan daiteke hitzezkoa, irudi baten aurrean, eta izan daiteke irudizkoa. Agian ez duzu marraztuko, baina irudi bat sortuko duzu. Ia seguru, zure barruko oihartzun batean. Demagun, hitz bat ematen dizuetela. Jolas ordua. Zuetako bakoitzaren buruan, jolas ordu, motaren bat, etorriko da. Jolas ordua? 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 Entzut ezagun, Miren Agurrek idatzetako jolas ordua. Jolas ordua. Esto pesateko une malgua. Gaur esploradorea gara. Bagoaz oianera, burdinesietan gora. Zuaitzetan zer aurkituko. Jakin mina, txori bata. Aizeari kantuka. Atzo futbolea garbitu ginen. Puntaka zebiltzan bai baloia, bai odola. Baina jauzi nintzelarik, belaunak urratu. Zaputza karramarro bat da, barurantz karraka. Bihar agian izketan jardungo dugu, gure txoko sekretuan jarrita. Ostadarra azalduko alda, ala trumoia. Egonezina erbi bat da, sasitzan saltoka. Jolas ordua, ametxe egiteko gure makulua. Edo honako hau. Malko baten misterioa hitzak etortzen bazaizkigu, zer datorkigu burura. Malko baten misterioa. Malko baten misterioa? Malko baten misterioa! Malko baten misterioa? Malko baten misterioa. Eskolako bidean zabiltza galdezka. Zergatik ari zara gaur ahozabalka. Nire laguna zara eta esango dizut, bart ezin izan dut nik betazalik bildu. Ama sentitu baitut hoetik jeikitzen, gelatik sukaldera oinak arrastatzen. Baina,
pauso txura etzen betikoa. Bai animalia galdu batena alakoa. Ni ere jeiki eta gero atzetik joan, isilka eta misilka etxeko ilunpean. Ikusi dut amatxo telefonoa aldean, kikare bat biraka mikrouin labean, baina bere ahotsa etzen betikoa. Bai piztia izutu batena alakoa. Kaleko farolaren distira argian, malko bat lerratu da haren aurpegian. Erreparatu egin dit atean zurtuta, pena barru guztian neukan atximurka. Eta keinua egin dit, joateko lotara, nahiago izango nuen bere besarkada. Horregatik ari naiz negar eta arrausi, amaren misterioak bakea dit hautsi. Galderak eta oihartzunak. 11 gutixi filosofiko. Hi.